Mintzagelak aukera ematen digu saioa egiten ari garen bitartean. Halako galdetegi simple eta grafiko batzuk egiteko. Halako inkesta moduko batzuk. Saiatuko naiz modu praktikoan azaltzen. Lehenik eta behin leku pixka bat egingo du pantailan. Eta orduan, sakatuko dut. Hasi inkesta bat. Orduan, hemen ditut 6 txantilioi. Bai ez, egia gezurra, AB, ABC, ABCD eta ABCDE. Orduan, zerbait egiten ari naiz, eta galdetu nahi diet, ea ados dauden ala ez. Orduan adibidez, bai ez moduko inkesta bat egingo diet. Klikatuko dute. Hemen, agertuko zait, lehio agertzen zaidanean neri, beraiei ere agertuko zaie, baina beraiei aukera emango die aukeratzeko, niri ez, nik hemen ezin dute zer egin, baina beraiek klikatu izango dute, hor pantailan agertuko zaie, emango die denbora apur bat, jardezagun minutu bat erantzuteko, eta ja. Orduan, nik sakatuko dut argitaratu inkestaren emaitzak, eta orduan denoi agertuko zaigu pantailan hau. Ikusten duzue? Kasu honetan, baiez moduko galdetegi bat da. Beste galdera mota bat egin nahi dela? Atzera jo inkestaren aukeretara sakatuko dut, eta berriro pantaila honetan dago. Orduan, egia gezurra modukoa nahi dut. Egia gezurra sakatzen badut, berdina lehen bezala. Orain ikasleek hau ikusiko dute eta sakatuko dute egia ala gezurra. Denbora apur bat emango diet, argitaratu inkestaren emaitzak, eta ikusten da, beste galdera agertu zait. Edo nahi dudana da, beraiek aukera egitea 3 edo 4 aukeren artean. Orduan berriro ere atzera jo inkestaren aukeretara, eta inkestaren aukeretan gaudela ABCD motakoa. Aukeratuko dut. Berdina, ikasleek ikusiko dute, nik esango diet, zein da gehien gustatzen zaizuena, A, B, C edo D. Jarri ditzki 4 esaldi imaginatu arbelean, eta esan diet, zein da gehien politiena iruditzen zaizuena. Ez dakit. Orduan bereek bateak esango du A, besteak B, besteak C, argitaratu inkestaren emaitzak, eta hemen ikusiko dituzte emaitza guztiek. Atzera jo inkestaren aukeretara, eta beste ezberdinen bat egin ahal izango diet. Hainbesteraino, non sortu ahal izango ditudan, nire galdera propioak. Horri inkesta pertsonalizatua deitzen zaio. Eta esan bezala, topatuko dugu, inkestak kudeatzeko aukera hauetan topatuko dugu, inkesta personalizatua. Sakatzen badugu, 5 laukitxo zabalduko zaigu, eta laukitxo bakoitza izango da aukera bat, edo esaldi bat. 5 hitz proposatuko diet, 5 aditz, eta esango diet, ea zein den gehien erabiltzen dutena. Ikusi, egin, eraman, etorri, deitu. Hasi inkesta personalizatua sakatu behar dut ikasleek ikus dezaten, hasi inkesta personalizatua, beste aurrekotan bezala, hau agertuko zaie ikaslei, eta bakoitzak aukeratuko du. Nik gehien erabiltzen dudana, egin da. Denbora pixka bat, eta argitaratu inkestaren emaitzak. Eta orduan hemen ikusiko du, eta esango du, 4 gehien erabiltzen dutena da ikusi. Eraman, 2 erabiltzen dute. Emaitza gutxienekoa dira kasu honetan, ezta? Ez daukagu testu ingururik. Eta horrek emango dit aukera, gaia zaritzeko, edo hitz aspertu bat ukitzeko aditzen erabileren gainean, ez dakit. Kontuan hartu, esan bezala, testu inguruak emango diola zentzua, guk egiten diogun, honi aukera daukagulako, galdera oso zehatzak eta inkestak
inkesta moduan planteatzeko. Azken finean, ikasleak ez du erantzun ahal izango berak nahi duena, baizik eta guk ematen digun hainbat aukeren artean, aukeratu beharko du berarentzat egokiena dena.